Eider Eibar da bera, eta eskainiko digun hitzaldia Euskal Herrian eginak tokian tokikoa sortzen izango da. Pixkat labur-labur aurkeztuko dizuet Eibar nor den, eta gero berak aurkeztuko du bere burua hobeto nahi badu. Batez ere, Euskal Haur eta Gazte literaturan egiten duen lanagatik ezaguna da, baina horrez gain ere irudigintzaren beste zenbait esparrutan ibili izan da, animazioan eta diseinuan besteak beste. Eta eskainiko digun hitzaldiaren inguruan, pixkat helburua da Euskar sortzaileen gaur egungo bizitzaren urrenkera egitea da. Orduan, ez naiz gehiago luzatuko Eider, zuri emango dizut hitza eta nahi ezunean hasi. Ondo, eskerrik asko Sandra, eta bai, nire burua aurkeztuko dut, badespada, ze askotan gertatzen da, marrazkilari esan da, edo gure ofizioa, gure ofizioan nondik norakoa ez dela jakiten, edo, ez dela oso argi izaten. Labur botatzeko marrazkiarekin harremandutako lana danik egiten dudana, 22 urte daramatzat honetan lanean, arteerrak ikasten ari nintzela jaso nuen lehenengo lan eskaintza, lako frogatxo bat izan zen niretzako, eta hortik aurrera lanak bata bestearekin lotuta, gaur egunera iritsi naiz, eta pila bat, nire ustez behintzat, pila bat liburu, aurriteraturako liburu asko ilustratzeko aukera izan dut, eta zu dinosu moduan, diseinua, animazioa, marrazkiarekin harremana daukan, esparru askotan lan egiteko aukera izan dut. Bezero edo, egin dutolako zerrendatxo bat, Euskal Herrian lan egin dudan elkarte eta argitaletzen izenekin, eta boien artean egongo lirateke Elkar, Erein, Alberdania, Giltza, Izkorri, Pamiela, denon artean, Berria, Gara, Amaika Telebista, Jakin, Ikastolan elkartea, eta beste hainbatentzako, beste hainbatekin lan esperientziak izandakoa naiz. Lanaren inguruan, edo gure lana zehazki zein dan, marrazkilarion lana, edo nire kasuan behintzat ilustratzaile lana zein dan asaltzeko esango nuke, gure erronka bidez edo prestatu pixka bat hau. Ordan, erronkarik nagusiena edo bezeroak eskatzen diguna eta egileek, idazleek, gugandik nahi izaten dutena da, beraiek daukaten ideia bati forma grafikoa ematea. Beraien buruan sortu duten kontzeptu, ideia, ipuin, eritzi, artikuluri, marrazki bat jartzea. Kontzeptu guzti horri forma ematea, eta hori izaten da gure lana. Orduan, jaso behar izaten ditugu beraien testua, beraien ideiak, gero nahastu behar izaten dugu guk egin nahi dugunarekin, gure helburuekin, gure eskura dauzkagun lanabez eta esperientzia eta guzti hori balako porrusalda bat egin behar izaten da, eta hortik ateratzen da marrazkia. Orduan, labur bilduz edo esango nuke dela ideia bati marrazkia jartzea, gure lana. Normalean ideia hori kanpotik etortzen da, besteek ematen digute, baina kasu batzuetan guk sortutako ideiak izaten dira, baina normalean izaten da hori kanpotik datorren ideia bati marrazki bat jartzeko lana izaten da gurea. Honetan hasi nahi duenarentzako edo marrazki zalea dena eta, jarraitu horrela, marrazkilari izateko marrazkizale izan behar zara, egin behar duzu, baina kontsumitu ere bai, hori oso garrantzitsu iruditzen zait. Esango nuke hasiera batean behintzat, edo nik behintzat horrela hasi nuen, nire ibilbidea, frogatuz. Asko frogatuz. Izan dituen horrelako, esan dizuet, artedarrak ikasi ostean, izan dituen proposamen bereziak, eta nik ia guztiei baietz esan nien. Orduan, zerrenda bat egitearren edo, izan nuen txotxongilo batzun diseinuak egiteko proposamena, eta esan ziaten, baina nik ez dut sekula hau egin, eta baina marrazkiak behar ditugu, zuk irudikatu pertsonaia nolakoa diren, marraztu eta guk horren arabera eraikiko ditugu txotxongiloak. Eta zuen, orduan marrazkia da behar duzuena, hori bakit egiten. Eta horrela izan zen lehenengo pertsonaien diseinu lana edo. Beste proposamen bat izan nuena izan zen, Kubako antzerki talde batentzako, Bartzelonan ikasten ari nintzela, ateratzen aukera berezia izan zen, hauekin barzutelako Palau de la Musikan Bartzelona nolako antzeslan bat eta behar zituzten kubo handi batzu zeuzkaten eta kuboek alde bakoitzan marrazki bat izan behar zuen eta kuboak segun zela montatzen zituzten erraldoiak ziren kuboak, munduko toki desberdinetako marrazkia ateratzen zen. Orduan nik egin behar izan nuen lanketa hori.
Eta ezen munduko paisai bat, zen munduko toki horretako elementu grafiko potenteekin edo irudikatu behar zen toki desberdina. Horri ere baietz esan nion. Orduan esperientzia oso polita izan zen, beraiek ez eukatelako oso argi zer nahi zuten, nik ez neukalako oso argi zer eman ezakeen, eta lan oso polita atera zelako elkarketa horretatik. Esan bezala, hasiera baten, nik behintzat egutegiei lagunez euskaten musika taldentzako CD eta, nire garaien kasete eta guzti, marrazkiak egitea, kamisetetarako, kartelak, pegatinak, horma irudiei bere bai, beti bai ez esan diet, asko gustatzen zait, horma irudiak egitea, izan nuen beste proposamen kurioso bat eta izan zen erropa marka batek eskatu zidan aurrentzako bilduman, batela ditzen den erropa markak, aurrentzako bildumako diseinuak egiteko, aurreko kamisetek eta jantziek eta soinekoek eta prakek eta izango zituzten marrazkiak eta formak beraiek. Marrazkiak egiteko, torri ere, baietz esan nion. Eta beste proposamen bat lan berezitxua bai, barazkiak banatzeko furgoneta zeuzkan lagun batek eskatu zidan diseinuak egiteko, eta baietz esan nion. Orduan, nire gomendia izango litzateke, hasiera batean behintzat, eskaintzen dizuten guztiari, baietz esateko, zezuk ere ez dakizu zer daukazun emateko, ez dakizu zein dan zure estilo, ez dakizu nora jo nahi duzun, ez dakizu bakizu zer gustatzen zaizun, ze hori da kontsumitzen duzuna, baina ez dakizu zure barrutik zer atera daiteken. Horrekin batera, egingo nukenanik da zure burua ezagutzera eman. Badakita, kontra esan bat dirudi, ze ez dakizu argi zer esan egin nahi duzun, baina ezagutzera eman behar zara. Zergaitik? Ezagutzera ematezaren einean, jendeak lan berriak edo proposamen eta txifladura berriak eskatzen dizkizulako. Eta horren arabera zuk sortzen duzulako, eta horren arabera deskubritzen duzulako zer daukazun. Ezagutzera emateko, badakigu gaur egun sareak existitzen direla, eta hori oso bide efektiboa dela zure burua ezagutzera emateko mundu honetan. Nik esango dizuet, ni hasi nintzenean, badinotzuet arte ederrak ikasita gero Bartzelonara joan nintzen animazioa ikastera, eta han nengoela egiten nuen paperezko book txiki bat, hor fotokopiekin eta ateratzen dituen nire marrazkiak, gogoratzen dut ariarekin eta josita, zuzeneko book bakoitzak zeukan original marrazki bat azalean, horrekin gehi, kasu batzutan PDF-a eskatzen zuten, ordan CD-arekin batera, joaten nintzen argitaletxe, harina hau deitzen nuen telefonoz, esan dut joango nitzela, zita baten baten zidaten, hitzordu bate lotzen genuen, eta nire superliburutxo, eskoz egindako liburutxo hori, jasoko nuke gaur egun baten bate ikusteko zelakoak ziren, gogoratzen superrondo pasatzen nuela egiten. Liburutxoa eta CD-a eramaten nuen, eta beraiekin hitz egiten nuen, eta beraiek esaten zidaten, zer behar zuten momentu horretan, edo behar bazuten, edo ez, edo esan behar dut kasu hauetan, ez zaituztela segituan deitzen, eta gogoratzen du kasu batean, 4 urtera deitu nindutela. Baina, lan polita izan zen, eta horrek gero beste lan batzuk ekarri zituen, orduan, ondo etorria izan zen. Beste batzuk harinago, baina gogoratzen dut abitu. Orduko ura eta 4 urtera. Eta gaur egun, zure burua ezagutzera emateko baditugu sareak. Eta sareetan, zerrenda txiki bat egin dut, baina, badakigu badaudela Instagram, Facebook, horrelako plataformak zure burua ezagutzera emateko. Badaude ere bai ikastaroak edo ikasteko horriak edo plataformak non zure perfila eta zure fitxa izan dezakezun eta toki horietan profesional asko biltzen dira, eta orduan zure bila iritsi daitezke, edo beste norbaiten bila eta bide batez zure lana ikusi, eta hori izango litzateke domestika.org-ren kasuan, nik saio ikastaro batzuk eta egin izan ditut, eta fitxa irekitzen dizute, eta badago ikastaro bila doana, eta badago profesional bila doana. Orduan, holakoak lekuak ere sareetan interesgarriak izaten dira. Eta batez ere Euskal Herri mailan esango nuke eskaparate, zure lana ezagutzera emateko eskaparate modura baliatu ditzakegun tokiak edo espazioak, hau eze direla. Nik marrazkilari bezala eta batez ere aur literaturako materialera zuzendutako marrazkilari bezala gomendatzen dituan tokiak izango lirateke aldizkariak, komikiak, aldizkako argitalpena daukatenak eta jende berriaren bila eta marrazkilari eta produktu berrien bila aritzen diren toki horiek, ez? Nik esperientzia daukadan tokiak izango ditut, seguru gehiago daudela eta denak ez ditut ezagutzen, eta nik parte hartu dudan toki horien izenak emango ditut. Alde batetik egongo litzateke berria egunkarian Mantangorri,
atala, hor niretzako aukera oso polita izan da lan desberdinei eta marrazkia egiteko, eta noski, egunkario bat izan da, ikusiko zuen nolako boihartzuna edo asko zabaltzen da eta jende askok ikusten du, bai egunkaria eta bai zure lana. Orduan, eskaparate zoragarria da, egunkaria den enean. Irria aldizkarian ere bai, Katxiporreta Pirritz Porrotz eta Marimototzek daramaten irri aldizkarian ateratzeak ere horrek ematen dizu ikusgarritasun handia. Xabiroi aldizkarian, ikastolan elkarteko Xabiroi aldizkaria ere oso toki interesgarria iruditzen zait, komiki gintzara bideratuta dago, orduan bertan badaude komiki gintzako profesional handiak, eta aukera izan ezkero, bitu, beste aur pila batek irakurtzen duten aldizkaria da, orduan aur eta mundu honetan dabilen jende askok, orduan zure lana ezagutzeko toki oso interesgarria da. Badaude Getxo komiki azoka, Gaztezulo aldizkariak ere ematen du ilustrazioak argitaratzeko aukera, lehiaketetan parte hartzea gomendatuko nuke, beti ere zure burua ezagutzera emateko zati honetan daude. Zergaitik, lehiaketetan parte hartzen duzunan, alde batetik zure burua proiektu bati forma ematera behartzen duzulako, orduan hori oso interesgarria da, lehiaketan parte hartzen duzulako, eta naiz eta ez irabazi edo naiz eta ezer ez jaso, marrazki edo proiektu horri forma eman daukazulako eta daukazulako produktu hori argitaletxetara jo edo nahi duzun tokira jotzeko, orduan oso interesgarria alde guztietatik. Eta lehiaketetan beti profesionalak, zure lan arloko edo marrazkien munduko profesionalak egoten dira. Orduan, inoz ez dakizu nora eraman zaitzakeen lehiaketa batean parte hartzeak eta nork ikusi zaitzakeen. Lehiaketa modura, badinotzuet aurre eta gazte literaturako mundu honetan behintzat, Etxepare lehiaketa ongo litzateke, oso interesgarria eta niretzako lan oso potenteak argitaratu izan dira Etxepareren irabazlekin, eta oso erakargarria iruditzen zait, Peru Abarka lehiaketan ere bai, hemen testua aukeratzen da lehenengo eta gero testuan oinarrituta marrazkilariak lan hori egin behar du, ez da liburu oso bat aurkeztu behar izaten. Badaude Galtzagorri elkarteak antolaturiko bikoteka eta horrelako ilustratzaile eta idazleak elkarrekin konektatzeko saio, ikastaro eta hainbat ekintza, eta guzti horiek nik ere baliatuko nituzke lana ezagutzera emateko. Esan dako gaitik. Zure lana ezagutzera eman behar duzu eta argitaratu behar duzu eta publiko egin behar duzu. Beti izaten dugu lotxa moduko bat, ez daukala fundamentu askorik, ze azken finean marrazkiak dira, eta erakusteko dira askotan, badaude norberarentzako gordetzen direnak, baina gu ez gara horietaz hitz egiten ari, gu erakusteko diren horietaz hitz egiten ari gara, eta orduan erakusteko diren heinean, erakutsi egin behar dira. Orduan, alik eta gehien erakutsi eta jende gehienaren gana iritsi, asko sobeto, ze hau ereitea bezala da. Zuk marrazkiak erakusten dituzu, eta inoz ez dakizu nori arreta dituko dion, eta zertarako deitu ahal izango zaituen. Honekin lotuz, esango nuke, erein eta jasorena esan dut, marrazkia edonon dagoelako eta marrazkiaren beharra edonork izan dezakelako. Esan dizkizudan adibide, hasierako adibide horietan, ikusten da, ez? Marrazkia, guk uste dugun marrazkia, liburuetan, kamisetetan, eta ez dakit nongo horman dagoela, baina ez marrazkia pila bat okitan dago, eta inoz ez dakizu, ze proposamenikin iritsiko zaizun askotan bezeroa edo eskatzen zaituen pertsona. Horretan esan behar dut, Euskal Herrian behintzat nik lan asko egin ditudala, aisialdi taldeekin, antzerki taldeekin, ikasmaterialgintza sortzen argitaletxeekin eta elkarteekin, musika taldeekin, elkarlanean. Ordan, zaindu egin behar da nik uste dut marrazkia eskatzen duen hori, ze marrazkia eta zuk eskaintzen duzun hori berak baloratu egiten du, garrantzi bat ematen dio, eta askotan zugana jotzen du, zu daukasun hori nahi duelako eta errespetatu egiten duelako zure lana. Honekin zer esan nahi dut? Badaudelako beste eskatzaile edo beste enpresa edo beste toki batzuk, kanpo aldera, handiagoak direnak, jende askorekin lan egitera ohitua daudenak, agian zu deitzen zaituzte eta zurekin batera beste 40 eta orduan gero aukeratzen dute bat, orduan nik zainduko nuke zaintzen zaituena. Eta askotan, bertakoak zugana jotzen badu, badaki zer eskatu behar dizun, badaki zer egiten duzun, eta ni behintzat oso zainduta sentitu naiz eskatzaileak perfil horretakoak izan direnean. Honekin batera, beste punto bat oso garrantzitsua iruditzen zaidana, eta da, ez esaten jakin behar dela.
hau ja badinotzuet, esan dizuetan bezala, 22 urte daramatza dalako honetan lanean, eta ezetzak eman behar izan ditu dalako. Ze orain arte esan dizuet, argitaratzeko, erakusteko, bai, denari bai, eta dena kanpora. Ba, ez. Kasu batzuetan, zure burua kokatzea oso garrantzitsua izaten da, baloratu ze lan eramango dizun horrek, zenba denbora, zer suposatzen dizun, emozionalki askotan, edo zure bizitzako zen momentutan zauden eta hori emateko prest zauden edo ez. Orduan, hausnarketa hori egin behar da, nik uste du lan bakoitzeko, askotan naturalki ateratzen da baiezkoa edo ezezkoa, baina kasu batzutan badirudi ezetz esatea oso zaila dela eta ezinezkoa eta nola esango diot ezetz proposamen erraldoi honi. Bueno, ezetz esanez. Ze askotan, proposamen erraldoi horrek, ez dakit, taladradora baten moduan, edo pisonadora baten moduan gainetik pasatzen zaizu, eta gero usten zaitu, galtzerdi ustel bat bezala, eta orduan dinozu, dirua edo danadalakoa irabazi dut, baina desastre bat egin da galitu naiz, eta ez dit merezi. Baina hori norberak ikusi behar du, ni bakarre dinotzuet, ez dagoela inungo arazorik, ezezkoak emate horretan. Eta honetaz bizitzeari buruz. Bizi daiteke, hau ofizioa da, profesionala gara, lan egiten da, ordainketak jasotzen dira, dirua jasotzen da, eta badira tokiak, honetaz bizina izan ezkero, edo norbaite proposamen profesional bat egiten maizu, edo eskaintza bat egiten maizute, baietz esan, edo ez esan, edo ze baldintzataz kontratua dagoen, ez dagoen, zenbat ordainduko dizuten, epen kontu hori, egin duzun lana gero non argitaratuko den, nola, ze ibilbide izango duen, eta guzti hori, horretan edo horri forma emateko, badaude elkarteak eta laguntza zaituzten tokiak. Batez ere honetan, esperientzarik ez badaukazue, jakin, nik berton biren ezagutza daukat, ni batean nago, ni Galtzagorri elkartean, Galtzagorri elkarteko kide naiz, eta hor, euskal idazle eta ilustratzaileak biltzen gara, eta askotan lan asko, edo proiektu edo proposamen asko, horren bitartez etortzen dira jendea. Beraiekin harremanetan jartzen da, eta beraiek zurekin harremanetan jartzen dute zure lan eske datorren pertsona. Eta elkarte bezala, emango dut ere APIE, Euskal Irudigileen elkartea, ze bi elkarte hauek nik uste du Galtzagorri eta Euskal Irudigileak agian bestere ematen gongo da, eta nik ez dut ezagutzen, esan daiteke, egiten dizutena da laguntza eman. Eta gomendioak, eta, badaukazu olako babes moduko bat, edo aterki bat bezala, zer etortzekotan, beraien laguntza zaituzte, erabakiak hartzen, azken finean. Eta beraiek ez badakite, beti egongo da norbait, edo beti jarriko zaituzte norbaitekin harremanetan. Eta ez izan inoiz, inolako dudarik gauzak galdetzeko. Bai elkartei, bai bezeroi, zerbait ez denean ulertzen, nik hau ez dut ulertzen, nik hau ez dut argi ikusten, nik hau buruz gehiago hitz egin nahi dut, baina ez, baina azaldu hobeto, mesedez, eta hori. Eta beste puntu bat, oso garrantzitsu iruditzen zaidana, beti ikasteko prest egon behar garela. Eta honetan sartuko nituzke teknologiak. Batez ere, nik erabiltzen dut, eskuzko lan asko egiten dut, baina ordenagailuzko edo ordenagailu bidez lan pila bat egiten dut. Eta honen inguruan esan nahi duena da, badagola softwarea, badagola teknikoki, arkatz digitala edo pantalla digitalak, eta, badaudela hainbat kontu, lana errazten dutenak. Azken finean, trebatu behar da, nik formakuntza esaten dudanean esango nuke, bai reglatua edo bai ikasketak eta tailerrak eta egin daitezkela jendeak antolatzen dituen horietan, eta baita zure kabuz ere jarraitu dezakezula buru bat eskuaren arteko konexio horretan, marrazkilari zareten, marrazkilari izan nahi duzuen horretan, trebatzen eta konektatzen burua eskuarekin eta teknika desberdinekin. Horregaitik niretzako balore edo balio handia daukate akuarelek, urmargoek, tintek, eskuzko teknika guzti horiek, nola ez, eskaner bat da, eskanerra eta gaur egun argazki kamerak eta erremintza asko daude, baina eskaner batekin, nik uste dut 22 urte hauetatik 20 urteetan eskanerra izan dela nire laguniko berena, eta horrek egiten du azkenean ordenagailura eraman marrazkia, eta ja horrek egiten duzu behar duzun magia, kolore, forma eta guzti hori. Orduan, formakuntzarena, toki berezietara espezialitzatu eratara joan nahi baduzu eta hor formatu, konforme eta nik uste dut guztiz beharrezkoa dela. Eta zure kabuz trebatzen jarraitzearena, hori
oraindik garrantzitsuagoa. Eta gero, azkenengo, eta ja gomendioen atalean sartu dut, baina uste dut, bueno, oso garrantzitsua iruditzen zait, dela zure espazioa, zure kontu pertsonal hori, zure unibertsoa, zure espresatzeko, zuretzako daukasun eremu hori, zaindu egin behar dela, elikatu egin behar dela, eta batez ere bizirik mantendu behar dela. Nik esan behar dut, pertsonalki, duela urte batzuk, erabaki nuela kokoak proiektua hastea, hori izan zen, batez ere ikasteko gauza berriak kakotzen artean, ze azkenan plastilina, buztina, tintak, badinotzu eta aspaldi erabiltzen ez dituen teknikak erabiltzeko aitzaki bezala hartu nuen, eta orduan kokoak izan da ikasten jarraitzeko, berrikasteko espazio bat. Eta web forma hartu zuen, 7 pertsonaia sortu nituen, aitzaki horrekin, holako unibertso txiki bat sortu da, eta horrek balio izan dit, bideokamarekin aritzeko, edizioan, sakontzeko, animazioan, gehiago hausnartzeko, ikasten jarraitzeko. Eta egia da, behin eginda eta argitaratuta, esan dizudan bezala, lan berriak atera zaizkidala, kokoak direla eta morduan, hor erein eta jaso egin dudala. Eta ereite horretan, hemen ez dut esan, baina hemen daukat apuntatuta, zuk zerbait erakusten duzunean, edo proposamen bat egiten dizutenean, eta zuk baietza esate duzunean, ez dakizu inoiz nora iritsiko zaren. Nik badinotzuet, Galtzagorri elkartean, izena emanda neukala 2011 urtean, proposatu ziaten Australiara joatea, proposatu ziguten egin bati, gero aukeraketa bat egon zen, baina Australiara joan nintzen, aurrei euskal mitologiari buruz hitz egitera, eta holako esperientzia super interesgarri eta polit bat niretzako oso berezia izan zen. Orduan, Galtzagorri bidaldu ninduen Australiara. Australiatik bueltan, Arantxa Iturbek Euskadi Irratian arratsean, elkarrizketa bat egin zidan. Nikan kontatu nituen, Australiako gorabeherak, eta nahiko zelebrra izan zen, zan ibili nintzen, holako mikrofono batekin Madonna moduan, euskaraz, erderaz eta ingelesez, eta Euskadi Irratian elkarrizketa egin zidan Arantxa. Gero horren ostean Peio Añorgakantza ikusi entzun zuen, eta UESin egin behar ziren aurre literatura eta olako konferentzi batzutarako, itzaldi batzutarako, Mondragon Unibertsitateak antolatutako UESiko, itzaldi batzutarako, esan zuen, bitu irratiko neska hori nahiko celebra iruditu zitzaidan, segaitik ez dugu ekarriko. Eta hor itzaldi bat eman nuen. Eta itzaldi horren ostean, atera zitzaizkidan saioak, Gasteizen eta Donostin aurrekin, nik esango nuen egiten dudala edo olako zuzen, eta orduan badeitu egin dituten. Orduan, kategori oso garrantzi, niko ez dakizu inoiz nora eramango zaituen, baina gauzei baietz esatea, esaten dizuenan baietz esateko horregaiti da. Gauza batek besteak hartzen duelako, eta normalean super divertigarria izaten delako. Eta azkenengo gauza, azkenengoa, nire aldetik behintzat, oso garrantzitsua da, hau bezalako saioetan, Aituren saioetan parte hartzea, zuzenekoetan, eta batez ere Durangoko azoka, eta horrelako espazioek ematen diguten aukera hori baliatzea, zuzenean, gure lana ikusten duen jendearekin, eta gure lana ezagutzen, edo ezagutu nahi duen jendearekin harremana izateko. Ze, une horiek jartzen zaituzte zure tokian. Hor, esaten dizu, lehenengo eta baina hor batek, liburuko argazkian guapagoa zara, normal, hori bai, 1000 bider entzun dugu. Baina, ere bai, hor esaten dizute, bitu liburu asko gustatu zitzaidan, edo ider, zure marrazkiak horrelakoak iruditzen zaizkit, edo, eta zuk ere, zure burua apur bat defendatu behar izate hori zuzenean, oso interesgarria da, ze bestela, badagolako tendentzia bat marrazkilarion aldetik, gure etxean, gure munduan, nolan itxita egoteko marrazkiak egiten, eta nik ez dut hitz egin nahi, marrazkiak hitz egin dezatela nitaz, guk ere hitz egiteko gaitasuna daukagu, eta daukagu zer esan asko, orduan, horri ere bere garrantzia emango nioke. Eskerrik asko, Eider. Oraintxe galderentzako tartetxo irekiko dugu. Duan oraintxe Eider irakurriko izut eta bere erantzuteko moduan zauden. Galdera, inguruko sortzaileen komunitatearen inguruan litzateke. Ez dakit, komunitatearen inguruan, tokiko edo inguruko komunitatearen inguruan zerbait esaterik dakazun, azkenean marrazki eta animazio eta inguruan sortzen den komunitatea edo zein den edo.
Bai, bitu, lehen azalpenean ez dut bota, baina prestatuta neukan, honetaz hitz egiteko, egileotaz hitz egiteko, aukera izan ezkero, zerrendatxo bat, eta bertan batu ditut, bai ni honetan hasi nintzenean, niretzako erreferente izan zirenen izenak, bai gaur egun hainbat proiektutan eta hainbat ekimenetan gure bideak elkartzen diren marrazkilarien izenak, niretzako erakargarri direnak, ze azkenean batak bestearen lana jarraitzen dugu eta oso pozgarria izaten da ikustea, bitu honek marrazkia begin dut horrela egitera baki du, forma hau eman dio, begira besteak ezak izar egin du, besteak, orduan oso, ez dakit, zerrenda bat egitea otu zait, erakusteko bagarela, pila bat egile gaudela, hemen Euskal Herrian, marrazkilaritzaren inguruan, eta zerrenda hau irakurtzea niretzako garrantzitsua izango zen, izena jartzearren egile hauei. Ez daude denak, dauden guztiak dira, baina ez daude denak, eta ziurazki astuko zitzean nire bihotzekoren bat, baina, bueno, saio honetarako zerrendatxo hau egin behar izan dut, eta hau da atera zaidana. Eta izenak izango lirateke egilean izenak. Asun Balzola, Antxono Lariaga, Elena Odriozola, Asisko Urmeneta, Jokin Michelena, Iraia Okina, Mikel Valverde, Aitziber Alonso, Manu Ortega, Concheta Probanza, Josu Michelena, Leire Urbeltz, Dani Maiz, Belén Lucas, Jose Bizki, Paula Estevez, Alex Orbe, Aspi, Dani Fano, Maite Gurrutxaga, Spray, Aritz Trueba, Maite Mutuberria, Adur Larrea, Susana Martín, Iban Barrenetxea, Lorena Martínez, Alai Zubimendi, Idoia Beratarbide, Makin, Olga de Dios, Irati Eguren, eta Unai Iturriaga. Badien da moduan, pila bat gara, gehiago gara, hauek baino gehiago, eta nik uste dut, elkarrekin egiten ditugun bideak, eta gero egiten gara proiektutan elkartu, gero banandu, eta elkarrekin topo egitea, bai marrazkiak, gure marrazkiak elkartopo egiten dutelako, edo guk fizikoki elkartopo egiten dugulako, plazer handia izaten dela beti. Oso ondo, Eider, oren eskerrik asko hemen egoteagatik, eta hori plazerra izan da, eta laster arte. Eskerrik asko zuei.